Atzera begirakoa, aurrera egiteko. Genealogia feminista. Lurrak gehiago hasi ziren mugitzen 2000-garren urtetik aurrera. 80ko hamarkada lehen aldien garaia izan ostean, 80ko hamarkadan ere eman ziren aurrera pausuak. Nork bere bidetik jo ordez, emakumeak batu egin ziren eta lehendik urratuak zituzten bidetatik jo ezezik, bide berriak urratzeari ekin zioten. Hauek izan dira lurrikarak eragin dituzten hainbat ekitaldi. 2003an esaterako emakume bertsolarien topaketak egin ziren. 2006an emetik bertso kabareta sortu zen. 2008an berriz Euskal Herriko Bertsozale Elkarteko genero taldea sortu zen. 2009an ez da kasualitatea emanaldia. Eta urte berean Maialen Lujanbio Euskal Herriko txapeldun bihurtu zen. Mugimenduak ikusi ziren, eta ez soilik Ohiko plazan, baita plaza berrien sorreran ere. Eta itsasoko olatuen tankera hartzen hasi ziren bata bestearen atzetik etorriz, etenik gabe. Eta hala izan da ordutik, ez zen dabilen olatu bat. 2000ko lehen urteetan hartutako erritmoari eutsi diote ondoren ere. 2003 eta 2004an emakume bertsolarien bigarren eta hirugarren topaketak egin ziren. Eta generoari buruzko bertso eguna ere ospatu zen. 2005an Aldulze bertso eskolak sortu ziren. 2006an berriz bertsolaritzaren sekretuak egitasmoa sortu zen. Baita bertsoetan sorkuntza feminista ere. 2017an Maialen Lujanbiok bigarren goz jantzi zuen Euskal Herriko txapela. Eta 2021 ona, bada beste txapelketa bat, garaipenaren ikurra txapela izan beharrean Pamela Handi bat dena, Senyora Sariketa du izena. Nerea Ibartzabalek esan zuen moduan, atea zeharkatzea ez baita nahikoa jada. Urrengoak sar daitezen zabalik eutsi behar da. Eta horixe egin dute bertso egintzan, ateari zabalik eutsi.